entzute alda? Dakizuen modun, oain dela 2 urte jarri genuen martxan bertso eskola zaldibin enegarren aldiz. Eta bigarren ikasturtei amaiera emanaldea saio koskor batzuk prestatu ditugu, kurtsontzear ikasitakoa herritarrei zabaldu asmoz, eta hurrengo urterako gazte jende gehiago animatzeko asmoz. Eta gehiago luzatu gabe hasiera emango diegu. Ikasturte oso ontan guko plata bertxokiten, orain gure habilidadek hasiko gero erakusten. Badabadun, badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero, doinu errimata puntua aitor pazientzia galtzen, aserretu maieidan ezaio hasi ematen. Badabadun, badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero, kulturretxen jolas gelan ostiralero klasea, gu beti izaten dugu buia eta buru naizea. Badabadun, badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero, olako bertso eskolaik ez dela sekula ikusi, bertso kantatzen ditugu mikrofono eta guzti. Badabadun, badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero. Bat zergatik aritu bertxotan kantari, handia egitea ni bertxotan ari, hortarako buruan errima ugari, handitan izan nahiko nuke bertxolari. Bertxotik bertxo eta plazatik plaza, bertxolari bizitza hola behar pasa, festari festa eta beti euren kaxa, horrelakoa baita bertxoen jolasa. Bertxo paperak lazka honeta, bertan hartu genuen parte, maitik ezin ginen altxatu, bertxo denak egin arte, gizon bat jarri zen bigilatzen, bertxoak egin bitarte, eskolar dutan egin genula, hori esan genezake. Jon Martin eta Oskar Estanga izan ziren zaldibian, Alaia Martin askoz nahiago mutilek izan agian, askoz hobeto izan ziteken etorrita furgonetan, alere saio eder polita egin zuten antzokian. Bertso eskola ahotan pasatu zen egun hortan, anuntzioa grabatu gendun Lazkako herri bertan. Lazkao txikin erronkan, etzan bat ere zaila izan, zaila espaino luzea baita urrungontzu joan. Klasero, klasero, estribilloa kantatuz, bertsoak eta koplak egin dizkio gu erruz. Behin baloia jarri zon eta tripa hunditu zan, bere tripakin parrez hasi behar dugu plazan. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Orain zuentzako doa.
kilok asmatzeko pista, ea publikon arten, hortan zein degun artista. Hirurogetik gora, 74 gertu, ta hurrengo egunen baloi batekin agertu. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Asmatu alde zuen, edo duda alde zuen. 72 hoi da Aitorren pixuen. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Aitor tripa hasi egin zaizu, hasi egin zaizu, hasi egin zaizu. Guk geuk badamazkigu 2 urte bertxotan, handitan bertxolari izate asmotan. Naiz mila akatsegin, maiz edo askotan, asko ikasi dugu guk 2 urteotan. Animatu zu ere ez geratu lotan. Ta irtera mordo bat egiten ditugu, arrasate aldera joanak garagu. Gure etorkizuna seguru daukagu, bertsolari izatea daukagu helburu. Atea zuentzako irekita dugu. Aukera dizdiratxua, guri etorri zaiguna. Aitor gure irakasle, eta bertxotan ezaguna. 3 ta 4 mailakoak, oraintxe aukera duna. Bertxota punta hueta, gozau deuna. Bertxe eskola polita da, polita eta txukuna. Nork esaten du ez dela, hau edo horko laguna. Osinaldeko hurrengo, zaldi bitar txapelduna. Osinaldeko